ertzainakek edo musikari batek bere lana egiten du eta lan horren ondorioak ba momentu batzuetan izaten dira txikiak edo hondiak edo edozein modutakoak, ez? Baino bere lanaren ondorioak baino ez dira. Zer gertatzen da orain aukera izango dugu baita ere eta hori importantea da azpimarratzea, baina azpimarratzea normaltasun batean baita ere, ikusi dezagun musikak ere badula bere ikutu empresarial bat. Ze azken finean langileak baino ez dira. Ez? Eta langile horiek batzen dira, ez, ideia baten atzetik, ez diruaren atzetik. Ez? Eta ideia horren atzetik kapazak dira bidai horretan, ez? Bueno, hainbat portuetara iristea eta hainbat portu hoietan, ez, etekinak eta ondorio hoiek baita ere disfrutatzea. Importantea da jakitea gure kulturan oso beharrezkoa dela egitura profesional eta empresarialak sortzea.